mundua oso zabala eta anitza da, ezta? Eta hizkuntza bat baino gehiago jakiteak beti mundu honetan ateak irekitzen ditu, pentsamoldeak eraldatzen ditu. Horregatik da garrantzitsua alor guztietan eta erabiltzea. Euskara buruan eta ibili munduan. Igualen euskara gelditzen zen kafegunetan eta harreman pertsonaletako. Eta orain bihurtu dugu baita ere lan hizkuntza. Lehen hau erabiltzen genuen euskara lan hizkuntzan, baino asko sakondu dugu. Uste dut euskarak egin duela bere tokia, ezta? Hizkuntza guztien artean erronka hor dago, ezta? Euskal komunitate hori sendotzea eta indartzea, ezta? Aberastasuna ematen diogulako gizarteari eta ongizatea lortzen dugulako orokorrean. Geurea delako, erakusteko balio duela leku guztietan erabiltzeko, Lizardik esaten zuen bezala noranahikoa delako. Lana eta lana. Eta batipat kontzientzie eta ikustea guztiok gai garela, ez? Gure hizkuntza ere lanera eramateko gai garela. Eta horren egon behar gara, erakundeak, entitateak, enpresa txikiak, handiak. Oarsoaldea Garapen Agentzia Errenteriko, Lezoko, Oiartzungo eta Pasaiako udalek sortu zuten eskualden garapen jasangarria sustatzeko. Eta Oarsoaldea Garapen Agentzian egin duguna da gure arnasgune txikia sortu, euskara zabaltzea ere garapena baita. Herritarren aurrean eredugarri jokatzeko aukera bat da, euskara erabiltzea eta bultzatzea, eta bada ardura bat euskararentzat baldintza onak sortzea. Bidelan 2003 urtean sortutako erakunde bada eta gizartearekiko konpromisoa oso txertatuta dago bere izakeran. Gai sozialetan, kirolanekin ere bai eta hizkuntza beste hanka horietako bada, ez? Enpresa batek bere zerbitzuak euskara zein gazteleraz ematea, baita ate asko irekitzen ditu eta azkenean balio erantsi bat ematen dio enpresari, ezta? Plus bat dala, ezta? Euskara manejatzea eta domeinu hori eukitzea, ez? Barru-barruan daramat, euskara berak bultzatzen hau, mugiarazten hau, eta neu ere saiatzen naiz ondokoak mugiarazten. Euskara arlo guztietan dago txertatuta, baino pentsatu gendun aberasgarri izango litzetekela guretzako bikain ziurtagirira aurkeztea, pixka sistematizatzeko, gure lan estiloa pixkate jasota eukitzeko, eta zabaltzeko. Nik uste pertsonek mugitzen dutela erakundea bera, pertsonen jarrerak, pertsonen implikazioak. Oarsoaldea Garapen Agentzian talde sustatzaile bat sortu genuen, talde irekia da, 10 hizkuntza euskara dutenak eta euskara ikasi behar izan dutenak. Erakunde eta enpresa tamaina desberdina daude, ez da erreza plan zehatz bat guztietan aplikatzea. Baina bai jakin behar da euskararen paisaia, euskararen radiografia hori, ez, argazki hori nolakoa den enpresan, ez? Bikain ziurtagiriak zirkulazio bat sortzen du, behartzen gaitu gauzak antolatzera, kudeatzera. Egolaketa egunak iristen dianean, etenaldi bat egiten duzu eta euskararen inguruko hausnarketa txiki hori egiten ere laguntzen gaitu, ez? Naturaltasunez egiten gendun lana modu konkretu bat bezala antolatzeko. Ja lan estilo bat markatzen da, horretik atzea ja ez daukezu pauso bat ematik. Beste bide baten hasiera da. Askotan, pentsatzen duzu zugutana ondo egiten duzula, ez? Eta gero ikusten duzu, azterketa honen bitartez, badaukazula zer hobetu, ezta? Formula magikorik ez dago, ez? Gure etxean behintzat, oso ondo funtzionatu duna talde sustatzailea izan da. Erakunde batean eta herritarren aurrean lan hori egiteak eta motibatzen dago. Ardura bat da, baina gustuz egiten dudan lan bat da, jarraitu nahiko nukena gainera urte askoan. Neri pertsonalki laguntzen hau baita bikain ebaluatzaile modun jarraitzen detela eta urtero nahuela beste erakunde batzukin harremanetan ikusten eta ikasten. Euskara ez dago gaixorik, baina sasoian egoteko kirola egin behar du. Mendira joan behar da, surfa egin behar du, erabili egin behar da, ezta? Altxorra dela esaten dute batzuek, ni nahiago du pentsatzea, ondare bat dela, guk beste batzuen esku utzi nahiko genukeena. Nire buruari erronka jarri diot egunero, aldudan inguruetan eragiten jutea pixkanaka, ahozko erabilera hori mantentzen eta sustatzen jarraitzeko.